Kontxi, barkatu lehen ju naiz, lehen hau nahi neban, baina bai, hori da, retira huitzen dugula, bale? Ongi etorri azaroko ohiko batzarrera, hasiko lehenengo puntuakin Kontxi. Urriaren 25-ko aktaren onarpena, konforme zaite? Bale, maho batez onartuta gehatzen da. Bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak. Hirugarrena, Bergarako hiri planeamenduko plan orokorreko bigarren aldaketaren behin betiko onarpena. Proposamen zehatza da. Plan orokorraren bigarren aldaketari eta dagokion ingurumen dokumentu estrategiko bateratuari behin betiko onarpena ematea. Etenda zeuden udal baimenak, baimenen suspensioa altxatzea. Eta ekainaren 30-ko 2006 legeak dionari jarraituz, Foru Aldundiko mugikortasuna eta lurralde antolaketaren departamentura behin betiko onarpenaren ziurtagiria eta dokumentuz tekniko sigilatua bidaltzea. Halaber, Eusko Jaurlaritzako lurraldearen antolamenduko batzordera behin betiko onarpenaren espediente administratiboa eta dokumentu tekniko sigilatua paperean eta euskara informatikoan ere bidaltzea. Eta erabakie, hirigintza fitxekin batera Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Proposamen hau onartzaren aldeko botoak, aho batez onartuta gehatzen da. Laugarrena. Txemonda, Kontxi. Ez plan orokorraren gainean nik aipamen bat bai nahiko nukein. Nik uste dut, bala ez, plan orokorra erremintxe importante bat lurralde garapena herri mailan ordenatzen da bena. Momentu honetan hau bat oso onartu dugu, bigarren aldaketa, 2009 onartuta dagoen planaren gainean, eta zabaltzen ditu aukera batzuk, garapen ekonomikoko arloan aukera berrizak sortu lehizkenak udalerrixan, beste kasu batzutan babesa emotia natur inguruei, eta hainbat garapen baitxa urbanistiko be albietzen ditu, moldatzen ditu aurretik zegoenaren gainean. Uste oso interesantea da, halako planteamenduak aho batez onartzea, eta horrek berak nolabait udalerrixaren garapen orekatu eta interesgarri baten indarra, enfokia jartzen da bela. Eta beraz, beste positiboa dela eta posten getxuela aurrera etaratzea isa 3 urtez luzatu den lan bat. Laugarren puntue, laboratorium museorako egindako doaintza baten onarpena. Doaintza egiten duena persona bada, da Jose Ramon Belzue Kuartero, eta zehazki makina elektroestatiko baten osagaiak ematen ditu doaintzan. Proposamena da, doaintza hori onartzea eta eskerrak ematea. Proposamena onartzaren aldeko botoak, aho batez onartuta gehatzen da. Hurrengoa da besterik gabe kontu ematea, berankortasun da ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa 2021ko 3. hiruhilekoari dagokiona, udal administrazioen fakturen erregistroa eta berankortasuna. Egoeraren berri manez informazioa bialdu zitzaizuen, da beste ipe jakinen geratzeko. 6. puntue, udaleko aurrekontuaren 12., 13., 14. eta 15. kreditu aldaketak onartuz emandako dekretuen berri ematea.
baita bidali zitzaizuen. Lehenengoa da kreditu transferentziaren modalitatean, partiba batetik bestera pasatuz. Bigarrena baita sistema berdinekin. Hirugarrena kreditu gehigarrien modalitatekoa, eta laugarrena kreditu globala erabiliz aurrekien zaiona. Da baita besterik gabe jakinean egoteko. Gai zerrendako 7. puntue, udaleko aurrekontuaren 16. kreditu aldaketaren onarpena, kontu hartzaileak egindako proposamena bidali zitzaizuen, eta baita proposamen dauda kreditu transferentzia ekeko inbertsio batzuei aurre egiteko. Baino kasuntan onartzea plenoari dagokio. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentzioekin. Maiteren botoa baita Irunek daukalako. Boto azalpenik edo? Bale. 8. Kontu ematea da baita. Valorgreen Paper enpresak Bergarako udalerrian arriskutsuak ez diren hondakinak kudeatzeko jardueraren ingurumen baimen integratua lortzeko eskaera eta dokumentazioa 2021ko irailaren 23an Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean jende aurrean jarrita, udalak 2021ko azaroaren 19an emandako dekretuaren bitartez egindako alegazioen berri ematea. Ez dute dana irakurriko, bakarrik azkeneko puntuak. Lehenengoa, alkatetza honek 2021ko azaroaren 2an emandako dekretuarekin bat etorriz Eusko Jaurlaritzako ingurumen kalitatearen eta ekonomia zirkularraren zuzendaritzari jakinarazia 2021ko 954.313 sarrera erregistroarekin ondorio guztietarako konsideratu behar da ez dela existitzen udal honek egin beharreko hirigintza bateragarritasunari buruzko nahitaezko txostenik 2021ko uztailaren 23ko ebazpenaren bidez onartutakoa baliorik gabe geratu delako. Eta orain arte ez dutelako eskatu benetan garatu nahi den jarduerari buruzko bateragarritasun txosten berririk. Naiz eta Bergarako udalak 2021ko azaroaren 2ko alkatetza dekretu baten bidez enpresa sustatzaileari espresuki adierazi. Izan ere, ez dator bat ingurumen baimen integratuaren espedientean datorren jarduera eta 2021ko uztailaren 23ko ebazpenaren jatorria izan zena. Ondorioz, eskabidearen espedientearen dokumentazioa ez da osoa, ez bai dator bat 2016 legegintzako errege dekretuaren 12. artikuluan ezarritakoarekin. Eta horren bestez, indarrean dagoen legeriaren arabera, bidezkoa da Eusko Jaurlaritzako ingurumen kalitatearen eta ekonomia zirkularraren zuzendaritzak prozedura honi amaiera ematea eta jarduketak artxibatzea. 2016 legegintzako errege dekretuko 15. artikuluan ezarritakoari jarraituz. Bigarrena, Larramendi industrialdeko parzelan hondakin ez arriskutsuen kudeaketari buruz ezarri nahi den jarduera ez da bateragarria indarrean dagoen Bergarako apotik eta Larramendiko sektoreko plan partzialetik eratorritako hirigintza zehaztapenekin. Idatzi honetako gorputzean azaldutakotik ondorioztatzen den moduan. Eta horren bestez, espediente honek ezingo luke izan aldeko ebazpenik. Hirugarrena, aurreko 2 puntuetan azaldutako alegazioek Eusko Jaurlaritzako ingurumen kalitatearen eta ekonomia zirkularraren zuzendaritzak hasitako espedientea amaitzea eta artxibatzea eragin beharko lukeen arren, hori eragotzi gabe ere, alegazioen testuan argi eta garbi uzten du
Lurralde antolamenduaren gidalerroetako eta 2020ko martxoaren 4ko aginduko zehaztapenetatik eratorritako printzipioek hondakinak beren ekoizpen puntutik gertuen dauden instalazioetan tratatzea bultzatzen dutela. Eta badagoela aukera, Lurretako paper fabrika. Hondakinen balorazio prozesua hondakinak sortutako instalazioetan bertan egiteko. Eta horrela, berez ekoizpen instalazioetan dagoen arazoa ez litzateke beste toki batzuetara eramango. Eta horrek ez luke justifikatuko izapidetzen ari den eskaera onartzerik. Laugarrena. Zuhurtziaz eta kautelaz jardutearen printzipioak eta jendaurrean ikauskai jarritako proiektu teknikoaren gaudimenari buruzko berme teknikoen gabeziak gomendatzen dute egin nahi den instalazioa ez baimentzea. Hurbil dagoelako bizileku eraikinetatik. 123 metrotara baserri hurbilena. Eta bizitegi osoetatik. 240 metrotara basalgo osoa. Bosgarrena. Nola nahi ere, espedientea izapidetzen jarraitu ahal izateko ere, 3. alegazioan zehaztutako alderdiak osatu edo zuzendu beharko lirateke espedientean. Eta bereziki 815/2013 errege dekretuaren isurketa industrialaren erreglamendua aplikatu. Eta bigarren puntu erabaki izan zen, alegazioak bidatzea Eusko Jaurlaritzako ingurumen kalitatearen eta ekonomia zirkularraren zuzendariari. Eta bialduta dago. Bueno, nahiko nabanitza hartu eta alegazioak aurkezteko puntu honetara zela heldugan azaldu, bai? Bueno, normalian, enpresa batek jarduera bat hasteko eskaria itzen da benean, prozedura tekniko-administratiboa jarraitzen da, eta ez da bestelako esku hartzeik bihar izaten. Gai honetan, oinarrizko elementuak ez die udalen eskumenekoak, baina gure herrixan zerbait gertatzen den uneti bertatik, bada zaintzia dagokiguna, bergararroi eragiten dozkulako. Larramendi plantaren gaixa eskuetara aldu jakun hasierako momentutik, ikusi genduan gaixei jarrapen zorrotza egin behar gontzala, zorroztasunez eta zuhurtziaz jokatu behar ginuela. Behin baino gehiotan esan dugu gaixa konplexua dela. Ez ezagutza beha hundixa esan, eta udal gobernuak lehen etxi dau informazio ona eukitzia. Horretarako, kanpoko aholkularitza bat kontratatu zaban udalak. Ezin egona sortu da eta girua bena hasi egin da herrixan egin batian. Informazioa askotarikoa izan da, eta interesdunekin alzan neurrixan konpartitzen joatia izan da gure lanerako oinarrixetako bat. Gauzak ondo egin nahi ditugulako eta herritxarrak geure herrixan gertatzen denan jakitun, izatia lehenesten dugulako. Bergararrak izan dielako guri ardura hau eman dozkuenak. Gai honekin, eta lehen hau esan dugunez, informazioa jasoala hainbat zalantza tekniko eta juridiko jarri jakuz mai gainean. Gai teknikoak aztertu die, eta beste zalantza batzuk Jaurlaritzari helarazi jakon. Zalantza tekniko horrek die aurkeztutako alegazioen oinarrixa. Eta teknikoek osatu ditue, Eusko Jaurlaritzara udalaren izenian bialdu ditugun alegazioak. Ikusitxa batetik proposatutako proiektua, Bergaran aho batez onartutako plan orokorraren kontra doiala, eta beraz ez dituela aurrera itxeko baldintza urbanistikoak betetzen. Bestetik, ingurumen tramitazioari guztiz lotutako alegazioak dare. Berme teknikoak eskatuz eta hori ziurtatu arte kautela eta zuhurtzia printzipioari jarraitzia eskatuz. Alegazio proposamena aurkeztu gontzuen gainerako taldiei lehengo eta herritxarrei ondoren. Momentuan proposamenik ez genuan jaso eta ez daki hori zela ulertu behar dugun. Eta gobernu taldean aldeko bozkakin bakarri bialdu ditugu aho batez onartuta daukagun planeamendua defendidu eta bergarar guztion ongizatia bermatzia eskatzen dituzten alegazioak. Diskrezioak egin behar izan ditugu hainbat urrats prozesu honetan, ardurak hala eskatzen dozkulako. Halabe, gure helburua izan da hasieratik informazioa partekatzea udal korporazioakin eta gaiak zuzenian ukitzen dituen kolektiboekin. Tramitazioa hasi aurretik jada hasi ginen horretan eta prozesuan zehar informazioa partekatu dugu oposizioko alderdisekin, auzo alkate, talde ekologistekin, herriko enpresekin, beste kolektibo batzuekin, auzotarrekin eta abar. Informazio hori partekatzeko hainbat hartu emon bilera egin ditugu. Udalan egituran barruko hontan bestiak beste.
Ekaineko bozeramaile batzordean, uztaila 5ko lurraldeko lanbileran, uztailan 13ko batzorde informatzailean, uztailak 15ean Balogriniko ordezkarixekin izandako aurkezpen bileran, eta bertan EAJko 3 ordezkari egon ziren, irailan 14ko lurralde batzorde informatzailean, irailan 22ko auzo ordezkariko bileran, iraileko bozeramaile batzordean da aurreko bozeramaile batzordean. Bilerez gain, Eltzeko planta pilotua egindako bizitzara gonbidatu ziren ordezkari politikoak. EAJko ordezkari bat, korporazioko kide dena bertan egon zan, teknikari eta auzo ordezkarixei zabaldu jakoen gonbidapenari erantzunez. Oposizioko taldietako bozeramaileei zorrotz eman jakue prozesuan sortzen ziren berrixak, eta udala emoten ari zan pausuen berri, alkatiak zuzenian kasu askotan. Herritxarrekin, bilerak egin ditugu San Juan, Basolgo eta Uberako auzotarrekin. Eta herritxarra izunduako bilera irakia azaroan 10ean. Eta hortik, momentu honetara iritsi arteko ibilbidea. Gai-zerrendako 9. puntua, Arantzadi ikastolako azterkaritza batzordeko udal ordezkariaren izendapena. Lehen itxasne zegoen eta bere ordez alkatea izendatzea proposatzen da 2019ko abenduaren 19an jartzo egin usten baldintza osaztapenekin. Kontxo, uste konfesioa daola, ekaitz... Bai, ekaitz, barkatu. Proposamen hau onartzaren aldeko botoak. Hau batez, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 16 aldeko botokin eta abstentzio batekin. Boto azalpenik? Bale. 10. EH Bilduren mozioa, interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa izenburua duena. Mozioak honela dio. Gaur egun, ingurumen administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean, eta zuzenketak aurkeztu ondoren, Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketariko baten xedea Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 21ko 1990 lege aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, PIPS edo izen publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari almena ematen zaio ustezko ingurumen hobekuntza izan dezaken edozen azpiegitura interes publiko goreneko proiektu izendatzeko. Baldin eta sustapen publikoa badago, hala nola, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, errausketa proiektuak eta bar. Gainera, etzaile aterik izten beste proiektu mota batzuei, hala nola, ekipamendu handiei eta edo bestelakoei. Baldin eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu batean plantatutako ia edozein proiektu esaterako, aintzinako hondakindegi batean golf zelai bat, adibidez. IPGP izendapen horrek lurralde antolamenduko eta hirigintzako plangintzako tresna guztiak azpiegitura berrira egokitu beharra ekarriko du. Hau da, IPGPek herritarren parte hartzearekin eginiko udalen hiri antolamenduko plan orokorrei inposatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Zentzu horretan, IPGPak plan generala baliogabetu egingo du. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honek toki erakunden prebentzio kontrolerako ahala ere baliogabetzen du. IPGP figura beraz lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da.
toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea, udalari ez baizaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegotzkitzat jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioaren legea laster baldintza horietan onartu ahal izatea. Hori dela eta Bergarako Euskal Herria Bildu udal taldeak honako mozio hau aurkezten du osoko bilkurak eztabaidatu eta onartzeko. Bat, Bergarako udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela, eta baita ere, gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. Bi, Bergarako udaleko osoko bilkurak Eudel Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio udal interesa defendatzeko, jende aurrean adierazi dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko lege aurreko proiektuan deskribatutako moduan alda ez dadin. 3. Bergarako udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Eudel Euskal Udalen elkartera bidaltzea erabaki du. Zergaia zen hori, bozkatu ingo dugu. Mozioa onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da, 9 aldeko botokin eta 8 aurkakoekin. Boto azalpenik edo? Nik bai, atzaldeon. Bueno, lehenengo esan hor, hasieran jartzen da ben bezala, ezta? Legia ondiokan ez dagoela aprobauta, eta gobernuak aurkeztu berri dabela emendakin bat, eta ez dakigu hori azkenian sartuko da, ero ez dan sartuko, ero hori lantzen ibiliko dira. Nahi ginuan gehitzia bakarrik, gure ustez, etorkizunera begira, etorkizuneko herrialde eta herrialde jasangarrisa sortzeko danon artean, ezin dela banakako bakoitzan ikuspegitikan eraiki, herrialde ikuspegitikan baizik. Eta danon erronka eta ardura dela ingurumen abarkatu zaintzia, eta ingurumen hobenkuntza dauken proiektuak martxan jartzia, danonak diran ingurumen erronkeri irtenbidea emoteko. Eta hori nahi neban gehitzia, ze uste dut kontutan izan beharko dugula danok. Ez dakit emeta duten? Bueno, ni bai gure botuan azalpena. Horra izaten da moduan ez, lurralde antolamenduan legia 1980an onartua, lurralde ordenamenduan oinarrizko zutabeak ezartzen ditu, ezta? EAen. Sistema instituzional konplexuan, hiru instituzio mailen arteko lurraldean antolamendu nola gauzatu arautzen dago, ez? Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundia eta Udala, hiru eskala hauen artean lurraldea ordenatzen dago. Eta, hor, joko arauak ezartzen ditu, ez? Bakoitzari dagokion eskumenak banatuz. Lurralde antolamenduaren legea bezalako oinarrizko lege bat, beste lege baten tramitazioan aldatziak, inolako konsultari barik, guri gardentasuna falta iruditzen jaku erakusten da bela. Oinarrizko lege bat implikatutako eragile administrazioekin kontau barik aldatzia izango litzakelako. Iruditzen jaku, Eusko Jaurlaritzak proiektu bat, interes publiko goreneko proiektu izendapena emotean, udelei inposa bingo jakuela, eta hauek ez da bela eukiko aukerarik ez errezateko, beraien lurraldia defendatzeko. Lehen beha itxatu da ez, herriko lurralde antolaketa eta hirigintza udalen eskumen nagusitako bada, apuen bitxartez regulatzen da, eta apuak legiez herritarren partaidetzarekin egin biadia. Eta urteetako prozesu baten ondoren herritarrek hautatutako zinegotzien gehiengo osoaren babesa behar izaten dabe onartuak izateko.
Iruditzen jau, herri honek dituen erronkei eta ados aldaketa klimatikoak ekarriko dozkun erronkei aurreitzeko ezinbesteko izango dela lankidetza emotia, ez da? Baina iruditzen jaku, olako interes goreneko proiektu hauen moduko erabakisek, herri txarrak alde batera usten dituala, bai? Iruditzen jaku, badarela gaur egun tresna juridikoak, PTS-iak esaterako, lurralde antolamendua ikuspegi sektorialetik era integralian osatzen da benak, bai? Bertan ezarritxakoak udalen hirigintza plangintzen gaientzen jakua, ez da? Baina gutxienez konsultatu biharra eta parte hartze prozesu txiki batein biharra egoten da, ez da gainetik edo etortzen, ez? Iruditzen jaku, krisi klimatikoa era integratu batian eta orokortuan inbia jakuela aurre, erantzukizunez inbia jakuela aurre, arazo globalei tokiko irtenbidea bilatuz, ez da? Eta guztien artean, adostasunez, proiektuak inposatzea baino, iruditzen jaku beste modu baten inbiako litzakela, zein iruditzen jaku inposizioak arazo eta kontrakotasun gehiago ekarriko itxuela, eta dauzkagun erronkak danon artean aurreitzekoak izango diela. Hori da gure azalpena. Esto es empezar a hablar como es debido. No quería intervenir en este tema porque me afecta, como bien saben, todos los compañeros de este pleno de una manera directa, porque soy ponente de la ley en el Parlamento. Pero bueno, sí que creo que hay que dejar en claro algunos conceptos, sin ánimo de debate, luego si se quiere ese debate. El concepto de imposición me parece un poco grandilocuente desde el momento en el que lo que dice realmente esa enmienda es que tendrá que pasar primero por las autorizaciones ambientales pertinentes, o sea, no es una cuestión de una imposición, de un capricho que le pueda dar al Gobierno vasco, que por cierto, el Gobierno vasco está elegido por los legítimos representantes del pueblo, o sea, no es como he leído en algún momento, la ley Tapia ni nada por eso, no es el Gobierno vasco. Vamos a empezar por ahí. Entonces, lo primero es la garantía que tienen las autorizaciones ambientales, los procesos de audiencia previa para que todos estos proyectos puedan llegar. Y los procesos de audiencia previa tienen también su sitio los ayuntamientos, que son los legítimos representantes de la ciudadanía en cada municipio. Es decir, no podemos simplificar. Yo entiendo que en el juego político todo vale y la caricatura es tan pertinente como cualquier otro retrato, pero no podemos simplificar porque realmente este proceso sí que tiene en cuenta un montón de garantías previas a su decisión o autorización en el Consejo de Gobierno. Dicho eso, por un lado, por el otro lado también hay que tener en cuenta la urgencia climática, ¿no? Yo creo que al final lo que subyace detrás de esto es la lentitud de unos procedimientos administrativos que cuando nacieron no nacieron con la idea del gran reto al que nos estamos enfrentando actualmente como humanidad y que yo creo que encima es un reto que ninguno de los presentes en esta sala minusvalora. O sea, todos somos conscientes de que cada minuto que está pasando es un minuto que podemos echar de menos, o por lo menos las generaciones venideras, y la necesidad de que toda esa planificación tenga una herramienta rápida y reactiva en momentos concretos para garantizar que tomamos las medidas necesarias, porque claro, se habla de una enmienda, de una ley muy compleja, muy amplia. A mí lo que me da pena es que cuando se habla de esta enmienda pues se deja de hablar de una ley en la que se impone la compra obligatoria verde, la compra pública obligatoria verde, se impone una fiscalidad verde, o sea, una ley que es muy potente y que se está reduciendo a esta enmienda, ¿no? Simplemente el poner encima de la mesa, uno, lo de imposición, me parece que es una manera grandilocuente de hablar, puesto que sí que existen procesos de audiencia y sí que existen una serie de sistemas garantistas que obligan o que son necesarios antes de tomar la decisión. Y segundo, no perdamos nunca de perspectiva que esto nace porque las herramientas administrativas actuales no tienen la flexibilidad o la rapidez necesarias. Luego vendrán, sabéis que se está trabajando en planes, pero en planes de ordenación que pueden tener un periodo de 2 o 3 años. Es que no podemos perder 2 o 3 años cada vez que queramos hacer una planificación. Y esta es una herramienta muy puntual para congresos muy concretos que hay que tener en cuenta dentro del contexto de la emergencia climática. Nada más.
Nik bai nahiko nuke erantzun, nik uste dut bisak nahiko ondo konjugatzen dira. Eta da, nagorek aitzatzen zeban, Euskal Herrian eta Euskagun instituzio mailetan nahiko nabarmen ikusten da, momentu honetan planteatzen den legearen emendakin planteamendu honekin horrekin apurtu eta instituzioen artean zegoen oreka bat apurtzera datorrela proposamen hau. Eta lehen B eta zukontxa itxatu duzu, bare erramintza batzuk, bare plan territorial sektorialak, bare directrices de ordenación territorialak, ahalbidetzen da benak, hiru maila instituzional horren akordioen bidez, halako azpiegiturak modu egokizan eta adostuan garatzea leku batzutan, eta datorrena da, neurri handi baten, emendakin honen bidez, instituzio gorenen prebizio falta bati erantzutera, eta planetan jaso estien horrek adok aldan tokixan inposatzeko aukera zabaltzera. Eta ustot hori dela mahai gainean jartzen dana mozioarekin beta, ja udal ordezkari moduan, eta ez talde politiko baten ordezkari moduan, tobatzen jaten moduan, uste dut nabarmen udal autonomiaren kontrako erabaki bat dala planteatzen da biena emendakin horren bidez. Eta kasu honetan udal ordezkari moduan uste dut danoi tokatzen jakula udal autonomia horren defensa itxia. Bakoitzak hemendik kanpora dauzkan papeleta zaratago. Hamaikagarrena, EAJaren adierazpen instituzional proposamena jaso nahiko genukena eskaintzea izenburua duena. Honela dio. Migrazioa ez da egoeraren araberako fenomenoa, baizik eta munduan, Europan eta Euskadin gertatzen den egiturazko egoera bat. Erantzun egokia eskaintzea obligazioa da barne zuzenbidean eta Europako zuzenbidean. Dimensio arau-emailea dauka. Etorkinek, asilo eskatzaileek, bidaiderik gabeko adingabe eta gazte atzerritarrek iragaitzazko migratzaileek edo zaurgarritasun egoeran daudenek eskubideak eta betebeharrak dituzte eta eskubide eta betebehar horiek bermatu egin behar dira. Etika demokratikoko dimensioa ere badu. Izan ere, definitu egiten du gizartean elkartasunerako eta zibilizaziorako daukan gaitasuna. Babesgabetasun egoeran dauden personekiko erreakzio individual eta kolektiboa jartzen dira jokoan. Edo bakoitzak alduena egiten du edo ondare komuna partekatzeko aukera sustatzen da. Etika unibertsalaren funtsezko premisetako bat da bestei ez egitea, beste geuri egiterik nahi ez duguna. Migrazioari dagokionez jaso beharko genukeena eskaintzea da printzipio etiko nagusia, baldin eta gu antzeko egoera batean suertatuko bagina. Dimensio arau-emailea eta etikoaz gain, migrazioen erronkari eman beharreko erantzunak aurrera bidearen alderdia ere jasotzen du. Herrialderik aberatsenak migrazio flujuak eta kultura aniztasuna modu egokian integratzen jakin izan dutenak dira. Hala ere, migratzaileak mehatxu gisa aurkezten dituzten diskurso indartsuak mundu osoan ari dira ugaritzen. Faltsutasunez, arrazismoz eta populismoz samatutako aurreiritziek errendimendu alderdikoia lortu nahi dute beldurraren bitartez. Horren ondorioetako bada, Europako eredua eta balioak zalantzan jartzen direla ustekabean. Sintomak eskagarriak agertzen dira. Kanpoko zein barruko mugak modu faktikoan berresartzen dira. Errefuxiatuen eta etorkinen giza eskubideen aitorpenak atzera egiten du. Gorroto diskurtsoak, adierazpen politiko instituzional, argiko xenofobia agertzen da, eta ezin da migrazio politika erkiderik eraiki. Orain arte, Euskadik modu bateratu eta solidarioan erantzun izan die migrazioaren erronkak dituen agerpenei. Alabaina, populismo xenofoboaren mehatxua hortxe dago, eta bere burua egituratzeko eta demagogiaren bitartez barraiatzeko asmoa dauka.
Migraziorako Euskal Itun sozialerako proposamen hau oztopoen eta aukeren testuinguru horretan dago kokatuta. Bere helburuek proiekzio etiko, prebentibo eta proaktiboa dute. Itun honen helburu etikoa erantzun solidario eta erantzulea sendotzea da, migratzaileen beharrizanei dagokienez. Helburu prebentiboa berriz, zeharkako batasun sozial eta politikoa eratzea da, xenofobiaren aitzakipean sortutako populismoaren asmoak ezerezean usteko. Eta helburu pragmatikoa da, migrazioaren erronkari gure gizartearen hazkunde eta aurrerabide prozesuaren parte gisa heltzea. Abiapuntuak. Migraziorako Euskal Itun sozial hau sinatzen dugun persona, entitate eta erakundeek ondorengo abiapuntu hauek partekatzen ditugu. A. Premisa politikoa. Pluraltasuna, diversitatea, gure historiaren eta nortasun kolektiboaren funtsezko zatia da. Beste kultura eta jatorri anitzeko personez osatutako euskal gizartea defendatzen dugu. Kultura arteko pluraltasunaren balioekin konprometitutakoa eta herritartasun inklusiboa eraikitzen lagunduko duena. B. Premisa etikoa, elkartasuna. Migrazioaren erronka berriak interpelazio etikoak dira, eta horrek elkartasuna, diskriminazio eza eta etorkinen zein bertakoen eskubide eta obligazioak parekatu beharra eskatzen du, eta halaxe onartzen dugu, konpromiso partekatu gisa. C. Premisa pragmatikoa, beharrizana. Euskal gizarteak familien babeserako politikez gain immigrazioa behar du, lanaren eta demografiaren inguruko beharrizanei erantzun ahal izateko. Euskadiren ondorengo hamarkadetako hazkundeari dagokionez, immigrazioa onerako izango da, eta guk aukera gisa helduko diogu gai horri. Zeharkako aukerak. Itun hau sinatzen dugunok geure egiten ditugu gure gaitasun eta eskumenen neurrian zeharkako aukera hauek. Bat, bizikidetza. Harrera eta integrazio babesten ditugu, bai eta elkartasunaren, aniztasunaren eta bizikidetzaren diskursoare. Arbuiatu egiten ditugu beste kultura edo jatorritako personen aurkako aurreiritzietan eta estereotipoetan oinarritutako diskurso estigmatizatzaileak. B. Giza eskubideak. Oinarrizko eskubideen titulartasuna ahalik eta gehien zabaltzea sustatzen dugu. Nazionalitatea edozein dela ere, tratu eta aukera berdintasunaren printzipioan oinarrituta eta diskriminazio mota ororen aurrean. 3. Zeharkakotasuna. Euskal administrazioen sektore politikoetan enplegua, kultura, etxebizitza, gizarte zerbitzuak, segurtasuna eta abar, migrazioak dakarren kultura aniztasunaren begirada txertatzea. 4. Kohesioa. Ermotasunez babesten dugu hezkuntzaren, osasunaren edota oinarrizko prestazio sozialen unibertsaltasuna, bai eta enplegurako eta etxebizitzarako trebakuntza eta integrazioa jasotzeko ildoak mantentzea ere, eskubideen eta betebeharren berdintasun esparruan. 5. Hezkuntza. Heziketa espazio inklusiboen eraketa sustatzen dugu, integraziorako eta bizikidetzarako balio estrategiko gisa. Errealitate desberdinen partekatzea, ezagutzea eta estimatzea pedagogia erabakigarria da gure ikasleen gizarteratze prozesuan. 6. Tokiko esparrua. Tokiko esparruaren garantzia nabarmentzen dugu, eguneroko integrazio efektiborako agertoki estrategiko gisa. Bizikidetza hobetzeko eta kohesio soziala areagotzeko lanean, udalekitzak lehentasunezko balioa dauka, eta jardun hori babestu eta sustatu beharra dago. 7. Berdintasuna. Genero berdintasunarekiko konpromisoa partekatzen dugu gure bizikidetza eraikitzeko oinarrizko eta funtsezko printzipioa den aldetik. Era berean, maila unibertsalean hedatzeko duen bokazioa ere partekatzen dugu, kultura eta erlijio guztia kontuan hartuta.
Konpromiso hori migrazio politiketan eta gizarte babeseko politiketan genero ikuspegia modu eraginkorrean sartzean gauzatzen da. 8. Hizkuntzak. Gizarte hartzaileko hizkuntzak ikastearen alde egiten dugu, migratzaileen integraziorako eta egokitzapenerako funtsezko faktore gisa. Beharrezkotzat jotzen dugu elkar eunaren zeregina indartzea, elkarrizketa eta lankidetza iraunkorreko mekanismoak ezarriz. Migratzaileen erakundek harreran eta integrazioan duten zeregina sustatuz. Beraz, horretarako behar diren bitartekoak ahalbideratu behar dira. 9. Lankidetza. Maila instituzional eta sozialen arteko lankidetzaren lehentasuna sustatzen dugu. Arlo honetan, beste zein arlotan baino beharrezkoa da lankidetza. Elkartzen gaituena bateratzea bereizten gaituenari aurre eginez. Konpromiso zehatzak. Aurreko guztiaz, erabateko babesa ematen diogu konpromiso zehatz hauen garapenari dagozkion eskumen esparruetan. 1. Erantzunkidetasuna. Beste eragile batzuekin lankidetzan aritzea, EBE osoan erantzukidetasunaren printzipioa sustatzeko. Horretarako, lankidetza leialean aritu behar da estatuko eta Europako erakundekin, eta eskatzen eta eskaintzen den konpromisoa islatzen duten proposamenak garatu behar dira. 2. Irmotasuna. Batasun sozial eta politikoari eustea. Modu horretan, mezu xenofoboak erabiliz abantaila politiko edo elektorala lortu nahi den guztietan, gehiengo demokratikoaren pisua nabarmenduko da. 3. Inmigrazio erregularizatua. Inmigrazio erregularizatuaren aukerak areagotuko dituzten ildoak sustatzea, kontuan hartuta jatorrizko herrialdetako errealitateak, migratzaileen migrazio proiektuak eta erronka demografikoak Europan planteatzen dituen behar izanak. 4. Asilo eskatzaileak eta errefuxiatuak. Nazioarteko babes eskatzaileen eta errefuxiatuen harrera eta integrazioa modu kuantitatiboan zein kualitatiboan hobetzeko ekintzak garatzea, Europan, Estatuan eta Euskadin. 5. Zaurgarritasun egoeran dauden migratzaileak. Behar diren baliabideak eskaintzea zaurgarritasun egoeran dauden migratzaileei erantzun humanitario egokia emateko, arreta berezia jarriz emakumeengan, adingabeengan eta giza eskubideen urraketaren biktimengan. 6. Erregularizatu gabeko egoeran dauden migratzaileak. Behar diren baliabideak artikulatzea, iristen diren iragaitzazko migratzaileei edo erregularizatutako dokumentaziorik gabekoei erantzun solidario eta humanitarioa eskaintzeko, modu horretan autonomia prozesuan alde egiteko. 7. Bidaiderik gabeko adingabe atzerritarrak eta bidaiderik gabeko gazte atzerritarrak behar diren baliabideak edukitzea, legezko beharrei adingabearen interes gorenaren printzipioaren betearazpenari eta gazteak izarteratzeko eta laneratzeko proiektuari erantzun partekatu, bidezko eta egokia eskaintzeko. 8. Eskuhartze humanitarioa. Gure gaitasun instituzionalen neurrian, dei humanitarioi erantzutea, bai erakundeek egindakoei, bai bertatik bertara, Mediterraneo itsasoan jatorrizko herrialdetan edo iragaitzan aritzen diren nazioarteko zein tokiko gobernuzkanpoko erakundeek egindakoei. 9. Prebentziozko eskuhartzea. Lankidetza proiektuak babestea edo garatzea, migratzaileen jatorrizko herrialdetako pobreziaren, bidegabekeriaren eta desberdintasunen zergatiak eraldatzeko eta herrialde horietako giza kapitala eta indarguneak sendotzeko. 10. Bizikidetzaren kultura. Bizikidetzaren kultura partekatzea, elkartasunean, erantzunkidetasunean edota pluraltasunaren
giza eskubideen eta berdintasunaren defentsan oinarrituta, eta edozein arrazismo edo bazterketa arbuiatuta. Zozarra dira nahi dezue? Da, Kontxe, fallo bat egon da, Nagorek EH Bilduko bozeramaile moduan, beste bozeramaileei eta neuri bi alduzoskun 3 punto txertatzeko proposamena, eta ez dakiz zaitxik ez da llegau dokumentazioan. Pasadotzut kopia bana 3 bozeramaileei eta Kontxiri zeuri, eta proposamena izango litzake nahi bada alternatibo moduan, edo nahi bada bere horretan 3 punto horrek txertatzea. Nik uste geratu ginala. Bertan, ez da? 3 adostu ginuan, bai, Hori da. bertan. Orduan izango litzakena da, testu honetan 3 punto horrek gehitzia. Irakurriko ditut 3 puntuak. Bat, politika migratorioak garatzeko erakunde arteko maila aktibatzea. 2, itun honetan jasotzen diren asmoak konpromisoetan bilakatu eta erakunden artean programak adostea. 3, itunak jasotzen duena garatzeko baliabideak ezartzea. Euskatu ingo du. Mozioa eransketa honekin, onartzaren aldeko botoak. Bago batez, onartuta gehatzen da. Boto azalpenik? EAJ-aren adierazpen instituzional proposamena, orderaz neukan titula, baina euskara esango litzeke, haurren aurkako sexu abusua prebenitzeko mundu eguna dela eta adierazpen instituzionala egiteko proposamena. Honela dio. Kontuan hartuta gobernuek eta gizarte zibileko erakundeek zeregin garrantzitsua izan behar dutela haurren eta gazteen eskubideak sustatzeko eta errespetatzeko, haurren eskubidei buruzko konbentzioan berariaz adierazten den bezala 19. eta 34. artikuluak eta haurrak abusuen aurka babesten laguntzeko UB-bikoitza SF-ek 2000. urtean haurren aurkako abusua prebenitzeko mundu eguna abiarazi zuen. Urtero, azaroaren 19. ospatzeko haurren eskubideen egunarekin, azaroaren 20. sinergian. Mundu egun horren helburua da, agerian jartzea abusuen arazoa, baita sexu indarkeria prebenitzeko programen zabalkundean premiaz eskuartzeko beharra ere. Fenomeno konplexua da, bereziki ezezaguna bere dimensio errealean eskuragarri dagoen informazio osoa oso urria baita. Baina, aztertu izan diren gizarte guztietan antzeman da indarkeria horren eragina. Gainera, haren prebalentzia gertaera ezagunetatik abiatuta egindako estadistiketan agertzen dena baino askoz ere handiagoa izan daitekela uste da. Haurren eskubideen batzordearen arabera, haurren aurkako sexu abusua haur eta nerabei tratu txar larriak emateko modu bada, eta muga intimoak eta personalak urratzea dakar. Ondorio sakonak eta iraunkorrak ditu pairatzen duen personaren garapenean, eta haren duintasunari eragiten dio. Biktimak persona ahulagoak bihurtuz, desoreka mentalen eta biktimizazio berrien aurrean, besteak beste. Sexu abusuaren biktima izan diren haurrek gurasikiko arbuioa adierazi dute. Enurezi arazoak izan ohi dituzte, eta adinean aurrera eginala, beren adinerako desegokia den sexu portaera izaten dute, eta jokabide antisozialak izaten dituzte eskolan eta gizartean oroar. Sarritan, denboran irauten duen eta mailaz mailakoa den indarkeria izaten da. Ez da noizbehinkako ekintza batean mugatzen eta pixkanaka areagotzen doa. Indarkeria horren foku nagusia familia bera edo hurbileko harremanetako jendea izaten da, lagunak, familia zabala eta bar. Eta biktimarioak erreferentziazko personak izaten dira adingabeentzat. Indarkeria ekintzen jarraitutasunak eta gertutasunak erraztu egiten dute
indarkeria hori noiz hasten den kontuan hartuta, biktimak egoera normalizatu ahal izatea, ohiko harreman modu batekin nahasteraino. Maiz kontrakoa pentsa badaiteke ere, askotan ez dago agresibidaderik, ez da indarkeria fisiko espliziturik ere. Aitzitik, abusatzen duen persona helduak adingabereari eragiten dion sedukzioaren bidez garatzen da, haurraren edo nerabearen onarpena eta konplizitatea bilatuz. Pubertaro aurreko etapan, biktima ez da abusua jasatzen ari denik ere ohartzen. Nerabezaroan berriz, erresistentzien aurrean seduzio mekanismoak beste agresibidade maila bateko estrategia batzuekin kombinatu daitezke. Hala nola, erreduntasunaren, mehatxuaren edo eraso fisikoaren ondoriozko menderatzearekin. Hori dela eta indarkeria mota hori oharkabean pasatzen da, eta agerian geratzen denean, ikusarazteak eta salatzeak mesfidantza asko sortzen ditu, bai ingurukoen aldetik, bai biktimaren aldetik. Haurren aurkako sexu abusuko kasuak gero eta gehiago azaleratzen badira ere, indarkeria mota horrek tabu izaten jarraitzen du eta pairatzen dutenek estigmatizatuta sentitzen jarraitzen dute. Haurtzaroan, abusu egoera bizitzearen ondorioei eta eraginari dagokionez, Save the Children gobernuz kanpoko erakundeak gai horri buruzko berariazko txosten batean ohartarazten du, haur eta nerabei egindako sexu abusua gertakari traumatiko bat dela eta haren bizipena haurraren individualtasunetik egiten dela. Horren ondorioz, egoera hori salatzen duten sintomak eta epe labur eta luzeko ondorioak asko alda daitezke biktima batetik bestera. Maila judizialean, kasu gehienetan biktimak urte asko igaro ondoren bakarrik ausartzen da salaketa jartzera, delitua preskribatuta dagoenean. Haurrak eta nerabeak indarkeriaren aurrean osorik babesteko ekainaren 4/8/2021 lege organikoaren bidez jarduteko irizpidea aldatuko da, delitu horien preskripzio denbora luzatzeko. Baina zalantzarik gabe, haurren aurkako sexu abusuen inguruko arazo nagusia da, gainerakoen oinarri dena, oraindik ere oso errealitate isila dela. Abusu gehienak familia barrukoak edo gertuko jendeak eragindakoak dira. 88,5% ANAR Fundazioak Espainian 2008-2019 aldean haurtzaroan izandako sexu abusuen bilakaerari buruz egindako azterlanaren arabera. Eta eskutatu egiten dira urte askoan, isiltasun eta eskutatze tradizio luzean. Eta gero eta beharrezkoagoa da abusu horiek gure gizartearen agertoki politikoan eta publikoan lekua izatea. Osasunaren munduko erakundearen arabera, bost adingabeti batek sexu abusua jasaten du 17 urte bete baino lehen. Europan, Amerikako estatu batuetan eta Kanadan aurren 100%ek sexu abusua jasan ditu. Euskadin hainbat dokumentu egin dira arazoa dimensionatzeko, zenbat pertsonari eragiten dion eta edo zer ondorio dituen jakiteko. Erantzuna ebaluatzeko dauden baliabideak eta erantzun hori hobetzeko orientabideak identifikatzeko. Hala Eusko Jaurlaritzako haurren behatokia 2019an egindako txostena, haur eta nerabenganako indarkeria Euskal Autonomia Erkidegoan, diagnostikoa, erronkak eta orientabideak, dimensio anitzeko ikuspegi parte hartzailetik eginak, 34 erakunde publiko eta pribatu. Une honetan, haur eta nerabekiko indarkeriaren aurkako Euskal Estrategia prestatzen ari dira. Horretarako prozesu parte hartzaile eta kontrastatu bat eginda 25 erakunde publikorekin eta 3. sektoreko 9 erakunderekin. Bai eta 3 Euskal hiriburuetako haurren eta nerabeen partaidetza kontseiluen
eta Arartekoaren aurren partaidetza kontseiluaren parte hartzearekin ere. Eta Eusko Legebiltzarrean giza eskubideen batzordearen barruan martxan dago eskaodin aurren aurkako sexu abusuei aurre egiteko ponentzia. Zeinaren helburua baita prebentziorako, detekzio guztietarako eta biktimen babeserako elementuak identifikatzea. Eta gainera, ez errepikatzeko eta ordaina emateko bermeak eskaintzea ahalbideratuko duen azterlan bat egitea. Kasu bakar bat bada ere, edo kasu bakar baten susmoa badago ere, funtsezkoa da gai hori agenda publikoan aztertzea egiten ari den bezala. Badakigu, haurtzaroko sexu abusuen kasuen kopuruak asko handiagoak direla. Funtsezkoa da azterketak ikuspegi integral batetik egitea, giza eskubidetan oinarritutako. Ikuspegia duten haur eta neraben eskubideen ikuspegitik. Horrela, arazoaren garantzia neurtu ahal izateko eta behar den presarekin jardun ahal izateko. Haurren eta neraben aurkako sexu abusuak hainbat dimensio ditu, eta administrazioetako eragile eta organo ezberdinen esku hartzea eta koordinazioa eskatzen du. Horrez gain, haurrak eta nerabeak dauden eta era horretako portaerak detektatu eta konpondu daitezken erakunde publiko edo zerbitzu guztien implikazioa eskatzen du. Bergarako Udalak, arlo bakoitzean eskaumena duten erakundeekin batera, ezinbestekotzat jotzen du detekzioa eta jakinarazpena sustatzea sexu abusuaren biktimak diren haur eta nerabei ematen zaien arreta hobetzeko. Horretarako detekzio eta jakinarazpen goiztiarrerako protokoloak prestatu eta ezarriko ditu, adingabeekin eta familiekin harremanetan egon ohi diren zerbitzu eta profesionalentzat. Bergarako Udalak haurren eskubideei buruzko konbentzioak bezala, adingabeak eskubidean subjektu titular gisa itortzen ditu. Baita, babes handia merezi duten subjektu gisa ere. Hau da, haurrak eta nerabeak beren eskubideetan oinarrituta zaintzeko eta babesteko planteamenduak eskatzen du biktimatzat hartzeari ustea eta eskubideen titular diren aldetik haien giza duintasunaren eta osotasun fisiko eta psikologikoaren errespetuan eta sustapenean oinarritutako paradigma bat hartzea. Nazio Batuen erakundearen haurren eskubideen batzordeak jasotakoaren arabera 13. ohar orokorra haurrak inolako indarkeria motarik ez jasateko duen eskubidea. Apiriaren 2011ko apiriaren 18ko erabaki bat. Eskuhartzaren erdigunean jartzea haurraren eta nerabearen interes gorena. Bergarako Udalak erakunde eskudenekin batera gizarte sensibilizazioko kanpaina egonkorrak diseinatu eta gauzatuko ditu, informazio emateko, gizartea kontzientziatzeko eta sexu indarkeriako egoera horietan goiz eskuhartzeko detekzio eta jakinarazpen goiztiarra sustatzeko. Adingabeen hurbileko personei, familiei, bereziki zuzendutako kanpainak zendu sexu indarkeriaren zantzuak identifikatzeko tresnak eskainiz. Horrela, persona horiek guztiek gizartearen arazo larri hori identifikatu eta alerta jo ahal izango dute. Bergarako Udalak, prebentzioko eta hezkuntza afektibo-sexualeko programen esparruan indarkeria horren detekzioa eta jakinarazpena sustatzeko jarduerak garatuko ditu, haurrei eta nerebei zuzendutakoak eta gaia guraso eskoletan sartuko du. Bergarako Udalak sustatuko du familiek kontzientzia hartzea komunikabideetan, bideojokoetan, interneten eta barretan indarkeria asko edukien eraginpean luzaro egoteak haur eta nerabeengan izan ditzakeen ondorioez. Bergarako Udalak azpimarratu du oso garrantzitsua dela gaur egun dauden baliabideak ezagutaraztea, egoera horiek identifikatzen dituztenek eta abusuak eta tratu txarrak jasatzen ari diren biktimek eskura izan ditzaten dauden baliabideak, eta babestuta eta lagunduta senti daitezen. Horretarako haur eta nerabeekiko indarkeriaren aurkako euskal estrategia hartuko da oinarritzat. Estrategia hori 25 erakunde publikorekin, 3. sektoreko 9
erakunderekin eta Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetako haurren eta neraben partaidetza kontseiluekin eta Arartekoaren haurren partaidetza kontseiluarekin batera egin eta kontrastatuko da. Bergarako udalak erakunde guztiei eskatzen die haurren eta gazteen aurkako sexu indarkeria prebenitzeko eta haren zantzuak identifikatzeko dituzten eskumenen arabera inplikatzeko. Helduen eta haurren arteko elkarreragina dagoen ingurune guztietan. Indarkeria hori ahalik eta lasterren identifikatzeko neurriak hartu eta ondorengo kalteak mugatu ahal izateko. Horretarako sistema bat hedatuko du, prestakuntza eta aholkularitza eskainiko dituena, eta haur eta neraben bizitza garatzen den esparruetan aritzen diren profesionalek indarkeria kasuak identifikatzeko gaitasun egokiak eta adingabek dituzten zalantzak argitzeko behar besteko laguntza izatea bermatuko duena. Bergarako udala erakunde eskudunekin koordinatuko da gai hori hezkuntza sistemaren barruko ikasketa programetan txertatzeko. Haur eta gazteen aurkako abusua detektatzeko tresnak izan ditzaten. Halaber, osasun arloko langileekin koordinatuko da arreta berezia jarriz biktima diren haur eta nerabei eta haien familiei laguntza eta arreta psikologikoa ematen dieten profesionalengan, protokoloetan eta eskuhartzeko estrategietan gaitzeko. Bergarako udalak arreta handiz jarraituko du Barnaus izeneko proiektu pilotua, sexu abusuen biktima diren adingabei arreta integrala ematekoa. Proiektu hori Eusko Jaurlaritzaren gidaritzapean iritsiko da Euskadira, Save for Childrenen lankidetzarekin. Euskar errealitatera egokitzeko lehen urrats gisa eta gune berean bilduko ditu. Kasu horietan esku hartzen duten departamentu guztiak, judizialak zein soziosanitarioak. Bergarako udalak lankidetzan eta koordinazioan jarraituko du Foru Aldundiarekin, Eusko Jaurlaritzarekin eta gaian eskumena duten gainerako erakundekin. Bai eta haurren aurkako sexu abusua eta tratu-txarrak prebenitzen diharduten elkartekin ere. Ekimena garatzeko eta beharrezko baliabidea bermatzeko. Horien bitartez, abusuak prebenitu eta detektatzeko eta haurrek eta nerabeek beren eskubideak baliatu ahal izatea bermatuko duen. Arreta egokia eta kalitatezkoa eskaini ahal izateko. Arretarako eta babeserako protokolo eta neurri eraginkor guztiak abian jarriz. Bergarako udalak aitortu eta baliotzi egiten du arazo larri hau desagertarazteko inplikatuta dauden erakunde eta elkarte guztien alegina eta lana, eta haien laguntzeko deia egiten du. Zeusko adierazi nahi duzue? Adierazpen instituzional hau... Mantximenduak, Ainoak hitzartu nahi da. Ez nahiz asko luzatuko, adierazpena nahiko luze joan data. Baina bai, aipatuko nahiko nituzke, azpimarratu nahiko nituzke puntu pare bat gai honen inguruan, bai. Bueno, gaixa latza da, baina egisa da interesgarria dela mai gaineratzia eta eztabaida gunetara ekartzea gai hau, bai. Adierazpenean komentatzen den moduan, estimazioak baino ez die, baina estimatzen da umien 20% jasaten ditxula sexu abusuak, 5 umetik batek. Eta baitxa gure gizartean be, baitxa Euskal Herrian edo Bergaran bertan be bai. Eta datuak estimazioak hain latzak izan dabe, isiltasuna da nagusi gai honen inguruan, eta esango ginuke, tabu desberdinak batzen dien gai badala, sexualitatea zaiga, umien sexualitatea zaiga, eta familizia zaiga, bai, instituzio moduan familizia zaiga. Eremu desberdinetan emoten die sexu abusuak, umien ganako sexu abusuak, eta batzutan, azkenengo urtetan, bai plazaratu izan da gai hau, bai, edo Elizan suertaudien, Elizaren barruan suertaudien abusuak, edo entrenatzaile desberdinetez, baina ditxuak dinue kasu geixenak familizen barruan emoten diela, bai. Eta hor, pareta handi bat daukagu. Gure gizartean instituzio familiarra oso
oso errotuta daun gauza bada, eta pixua hundixa daukana, bai, eta horri heltzen ez dotzagun bitxartean, pentsatzen dut gai honi bere horretan ezingo dotzagula heldu. Ze kasu honetan, kasu gehienetan, erasotzailea ez da kaleko erasotzaile soro ez ezagun bat. Erasotzailea da gure aitza, gure aitzitza, gure tio, edo familixako lagun bat. Eta suposatzen da, figura horrek umia babestuta zainduia da bela. Eta familixek badauke hori, elkar zaintza eta babesa, baina beste alde hori be badauke. Eta gai horretaz hitz egin behar da, eta gai horri heldu behar jako. Eta bai aipatu nahiko ginuke beste kontu bat gai honen inguruan, eta da, violentzia sexual hori, umien ganako violentzia sexual hori ez da hortik nun baitzetik asaltzen den gauza bat bai. Ez da kasualidadia erasotzaile gehienak gizonezkoak izatea. Eta hor badago oinarrixan botere harreman bat bai, umien kasutan be bai. Izan lehizke biktima bikarioak, edo izan lehike dominazioa gauzatu nahi dela. Eta pentsatzen dugu interesgarria dela gai hau violentzia matxistaren barruan jasotzia bai. Beste sexu violentzia batzuk moduan umien habe bai. Eta bai nahiko ginuke aurrera begira, lanketak eitzen dienean gai honen inguruan eta ikuspuntu feminista batetik heltzea gaiari. Ezinbesteko deritzogu gai hau ikuspuntu feminista batetik heltzea indarkeria matxista guztia bezala. Besteik barik hori aipatu nahi neban bakarrik. Nik ez gutxi, ados nao zurekin, Ainoa, eta bain nahiko nuken agitxu da, hori azaroako 25 oso argi dakaun bezala danok data hori, azaroak 19, oinarte behintzate zain argi, eta egisa da geupe egun gutxikin, ez dakit pare bat egun lehenago azaldu ginuan, eta denbora gainera etorri jakuta, holaxen ginuan berba gure artean. Dakan garrantzia gaitxi gai honek, ez dut esango ez gehiago ez gutxe, baina oso garrantzitsua da, zen hemen gainera adin txikikoak dare tartian, eta esan ginoan datorren urtera begira, ia garaiz eta guri hau itzen doun dokumentua, eta hola zen. Adierazpen hau onartzaren aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. 13. Adierazpen instituzional proposamena azaroaren 25ean emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko nazioarteko eguna dela eta. 2003tik aurrera emakumeenganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi zirenetik 112 emakume eta 11 haur erailak izan dira Euskal Herrian. 5 emakume 2021ean. Zenbaki onartezin honen atzean izenak eta izanak daude. Bereziki, memorian gorde nahi ditugu 2021ean zehar erail dituzten Erika Tabares, Kontxi González, Aintzane Pujana, Maria Pilar Berrio eta Miarritzeko 75 urteko bizilaguna. Eraildako emakume bakoitzaren atzean erasotzaile bat dagoela azpimarratu nahiko genuke. Hartara, urte honetan ere bereziki aipatu nahi genuke, batetik izebergaren punta diren eraiketa hauetaz gain, ohikoak bilakatu direla gizonezkoek taldean egiten dituzten bortxaketei buruzko salaketa publikoak. Hala ere, eraso bakoitzaren aurrean hauek salatu dituen mugimendu feminista saretu bat atera da kalera. Gaurko egunean ere, talde hauen lana eta ezinbestekotasuna azpimarratu behar dugu. Bestetik, ezin ditugu aipatu gabe utzi, indarkeria bikarioa edo emakumeari, hirugarren personak baliatuz, kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion violentzia mota. Seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekidea eta barren erailketa. Kasu horiek ere indarkeria matxista direlako. Urte luze hauetako lana izan da indarkeriari maskara kentzea. Ez da lau sororen kontua. Sistema patriarkal sendo baten ondorioa baizik. Indarkeria matxistei buruz egindako makroinkestak datu larriak mahai gaineratu zuen. Bi emakumaitik batek indarkeria matxista pairatzen du bere bizitzan zehar.
Istanbulgo hitzarmena ekarri nahi dugu gogora. Urte luzeetan zehar mugimendu feministak egindako indarkeriaren ikuspegi zabalena bildu zuen lehen tresna loteslea. Hitzez hitz esaten du. Emakumearen aurkako indarkeriagatik ulertu behar dela giza eskubideen urraketa bat eta emakumeen aurkako diskriminazio modu bat. Eta generoan oinarritutako indarkeria ekintza guztiak izendatuko direla emakumeentzat kalte edo sufrimendu fisiko, sexual, psikologiko edo ekonomikoak dakartzatenak, eta eragin ditzaketenak, ekintza horiek egiteko mehatxuak barne, hertsapena edo askatasuna, arbitrarioki kentzea bizitza publikoan edo pribatuan. Azaroaren 25ean, nazioarteko tresna lotesle hau aintzat hartuta, emakumeen kontrako indarkeria mota guztien aurka gaudela adierazteko eguna da, eta hori ez ezik indarkeria sorrarazten duten eragile guztien aurka ere bagaudela esatekoa. Bizitza aske, seguro eta burujabeak eraikitzen alde gaudelako. Indarkeria matxistaren alde desberdinak identifikatzen jarraitzeko eguna da, jendartean normalizatuen dauden sotilenetatik hasita hala nola ukitzeak, ahozko lizunkeriak, publizistek eta mas mediek emakumeen gorputzari ematen dieten erabilerak, mezu eta adierazpen sexistak, janzkera, jendarte saren erabilera edo lagunartea kontrolatzea. Eremu publikoa, eskolako patioa, jolastokia parkeak, askatasunez okupatzeko zailtasunak. Edota emakume eta gizonen arteko berdintasuna zuzenean erasotzen dituzten administrazio erabakiak. Bigarren estadio batean, sexu erasoak eta eraso fisikoak egongo lirateke eta esparrurik bortitzenean erailketak. Nabarmendu nahi dugu azken aldian, sare sozialetan eta espazio publikoetan kide feminista askoren kontrako jasarpen handia ari garela ikusten. Ez da kasualitatea. Espazio publikoa hartu eta diskurso eraldaitzaileak maigaineratzen dituzten emakume feminista hauek jasartzea antolatutako gorroto eta indarkeria matxista kanpaina baten ondorioa da. Eremu digitalean gertatu diren jasarpen kasu hauek gutxitzera jo izan dugu, baina duten garrantzia eta emakume hauen jarduna eteteko duen asmoa salatzeko garaia da. Horregatik, lekro hauek erabili nahi ditugu, espazio horietan dauden kideei haien lana eskertu eta alboen gaituztela esateko. Gutariko bakoitzari dagokigu egoera hori aldatzea, eguneroko zereginetan hasiz, gure inguru hurbilenean jardunez. Eta gure kasuan, Bergarako udalean horretarako beharrezkoak diren baliabide tekniko, ekonomiko eta politikoak aktibatzeko konpromisoa hartu behar dugu. Berdintasun unitateak sustatuz eta haiei laguntza eskainiz. Berdintasun teknikariaren egonkortasuna edo kontratazioa bultzatuz. Edota emakumeen parte hartzerako guneak sustatuz. Hala nola, emakumeen etxeak eta txokoak, alduntze eskolak, jai parekideak eta abar. Horregatik, Bergarako udalak honako konpromiso hauek hartzen ditu bere gain. Bat, ez du murrizketarik egingo 2022ko berdintasun aurrekontuetan eta gainera berdintasun unitateak egonkortzeko eta indartzeko konpromiso hartzen du. Bide batez Foru Aldundiari eta Emakunderi ere eskatzen diegu berdintasun alorreko aurrekontu partidak gutxienez ez murrizteko, berdintasun zuzendaritzak eta epaitegi espezializatuak modu iraunkorrean sendotzeko eta indarreko legeria berraztertzeko konpromiso hartzeko. Bi, Bergarako udalak konpromiso hartzen du instituzio arteko koordinazio protokoloaren jarraipen eta etengabeko ebaluaziorako baliabideak sistematizatzeko. Hiru, Bergarako udal honek indarkeria matxista jasan duten emakumeen arreta integrala hobetzeko lan egingo du. Alduntze ikuspegi batetik, egungo egoerari egokitutako jarduera, espazioak, laguntzak, instituzio arteko koordinazioa, elkarlanerako espazioak mantenduz eta hobetuz. Lau, Bergarako udala konpromisoa berresten du indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak
hautemateko eta eskuhartze goiztiarra egiteko, udal zerbitzuen bidez eta beste eragile batzuekin lankidetzan, hezkuntza, osasun eta udaltzainak eta abar. 5. Borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu, indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusi den heinean. 6. Bergarako Berdintasun Kontseilua indartu eta mugimendu feministarekin elkarlanean jarraitzeko konpromiso hartzen dugu. 7. Emakumeen munduko martxak bultzatutako indarkeria matxistaren aurreko erantzun protokoloa bere egiten du. Mugimendu feministak egun honen bueltan antolatuko dituen mobilizazioetan eta ekimenetan parte hartzeko deia egiten dugu. Amaitzeko, herritarrei gogorarazi nahi diegu, indarkeriaren biktima diren emakumei laguntzeko baliabideen sarea eskuragarri dagoela besteak beste, 24 orduko arreta zerbitzua. Satebi, eta 900-840-1111, Bergarako udaleko gizarte zerbitzuak 010, udaltzaingoa 082 eta larrialdiak 112. Adierazpena onartzen aldeko botoak? Aho batez, onartuta gehatzen da. Boto azalpenik edo? Hamalaugarrena. Adierazpen instituzional proposamena, abenduaren 3 Euskararen eguna dela eta ondo ulertu baldin badet, EH Bildu eta EAJak aurkezten dutena. Bueno, akobaren adierazpen proposamena da, ez da... Bale, bueno, bale. Proposamena hau da. Tentuz, baina ateratzen ari gara azkenean beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ezezik, jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkarbizitzako ohiturak, aukerak eta guneak. Osatzen gaituzten bestengana biltzeko joera. Eta horrekin batera, ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere albalitz hobera iristeko itxaropenez. Eta erabaki sendo badugu gidari, ez dadila funtseskorik ezer atzean geratu. Ez da euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egin dio euskarak pandemiari aurre eta gurekin irten behar du garaie. Izan ere, aro berrian gure eta geure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun ere gaituen egoera larriaren ondoren, harreman eta komunikazio molde ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta are berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekiena. Zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio ildo eta sareak. Zenbaterainoko balioa erazten dion komunikazioak gure zeinai jarduerari. Orain, jakiteaz gain, sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakoneraino barneratu dugu komunikazioaren, harremanaren funtseskotasuna. Hori da, aro berriaren ezaugarri nagusitariko bat. Eta hori bera du euskarak erronka, komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea, eraginkorki eta tinko. Euskara, euskal hiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, ikatek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio. Komunikazio eta informazioaren teknologian sareetan badu tokirik baliagarria da eta zine zaila da hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da alor
horretan ere Euskal Hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana, besteak beste, erabilerarekin zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balioa erantsia dakarkiona. Eta argi geratzen ari da, erakunde publikoek eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik, ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu, erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela, argiro erakusten ari garelako, adibidez, hezkuntzaren munduan, edabidenean, osangutzun gintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean, eta beste hainbat eta hainbatetan urrats ausartak eman behar direla eta ematen ari galera Euskal Hiztunen eskubideen gauzapen errealean. Aipatutako horietan guztietan aurrera egin beharra dago jakina, aurrera pauso sendoak emanez, jarraikotasunez, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztion konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eranztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalekin batera, eremu ez formaletakoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal Hiztunak naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera, eguneroko harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kidol eremuetara igarotzean. Hori bera baita hain zuzen ere, euskaraz bizitzearen esanaietako bat. Ezin dizkiogulako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atseden eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor, aurrera egiteko, hiztunen konpromisoa ez ezik, ezinbestekoa izango da instituziook egin behar dugun alegina, bitartekoa jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizi indarra dugu jokoan, eremu formalez gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztearen erronkan. Izan ere, alor horretan euskararen erabilerak jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan oso bereziki gazteengan euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte bestalde berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohitueren aldaketari dagokionez eta askotariko antolakuntzarako joera dute, klubak, federazioak, elkarteak, taldeak eta bar. Nekez bilatuko genuke esparru egokiagorik gaztengana iristeko, euskararen erabilera ez formalari bere biziko bultzada emateko, partaide gazte zein ezain gazteengan euskararantz urrats eraginkorra egiteko gogo aktibatuz. Horra beraz eginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidearen hastapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabila eremu berrietako euskara bidelagun ez ezik lanabez eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu, gure gizartea gogotsu, gure herria erabaki hartuta, abia gaitezen. Zer adierazten nahi duzue? Adierazpena onartzaren aldeko botoak? Baho batez, onartuta gehatzen da. 15. Eskaera eta galderak. Bai, zuten da? Bueno, gauza baten berri ematea. Joazen ostiralean egon zan Eusko Legebiltzarrean, kontrol saio bat zen, eta, eztabaidatu zen elementu bat guretzat berria dana bat, eta nahi genuke, konpartitu plenotan, zaitik igual nahiko atzeratutako ez. Historia da, planteatu dela, estatuko boletinean ja iraiaren bukaeran, bai, planteatzen da proiektu bat dala beste tensioa hondiko linea, ez da? Zaragoza eta, Zaragozatik erretxike batetik, eta Gatika artean.
Eta linea hori, dakizuenez, oain dela, ez dakit, bukatzen da, esango nukenik, beste linea bat, eta ematen du, paralelo joala. Orduan, nahiko, hola esan da, absurdo dirudi, ez da, egin berria den, linea baten onduan beste bat egin. Orduan, hori alde betetik eta gero bestetik baitere, planteatzen da, azken finean, handik sortutako energi, berriztagarria, uste plaka fotovoltaika dira, ona ekartzea, gure agian izan behar da, hemen bultzatu, ez da, holako energiak. Orduan, bai nahi genuke, ez dakit, hau hori, urgentziazko gai moduan, plazaratu eta, komentatu, uste du diputazioek zerbait eitzeko asma daukela, baina, hildo horretatik jarraitzea, zaitik nahiko absurdo dirudi, holako, beste bat egitea, ez? Gainera, bere garaian esan ziguten honekin kapazitate izugarria zehola, eta ez dakit, nahiko proiektu bitxia dirudi, bale? Besteik ez. Bai, nahi bada, esan dut, eta uste dut, harritzen hau lehenengo plenora ekartzea lako gai bat, ze egisa da, momentu enten igual palestran jartzen da biela gai hori, Zaragoza gatika gai hori, bere momentuan Güenes itsasoko gaixa izan zen, eta aura beste baten paralelua da praktikamente, orduan izango litzake, 3. saria paraleluan goiten zinoko lineak jasoko litzuzkena, eta dudabarik jarraipenein eta gure aldetik bere momentuan eskatu zen modan alegazioak edo inbiarko alide landu beharreko gaixa die. Baina garbi da hona da, desde luego maila teknikoan behiratu beharreko gaixi izango dela, eta behiratu beharko da, bai kontrol sesio hortan emondako informazioa publiko dan edo ez dakit ondio be, guk ez dut uste jaso dugundik ingo notifikaziorik udal mailan. Hori dakizun moduan prozedura baten barruan dago eta horren jarraipena inbiako dugu, eta denbora eta formetan geure ikuspuntu hori landu batzordetan eta bideratu beharreko lekura. Baina, lehen bagen biltzan ez eta azpiagitura haundixek afekzio importante badauke, Bergaran halako esperientzia badaukagu, eta uste dozuna nabarmena dela, ez bakarrik goi tensiñoko lineak, badauzko autopistak, variantiak, HT-a, momentu enten beste batzuk EPL-ren inguruan egon izken biharrak, eta horretanak udal hontan dudabarik zorrotz begiratu eta jarraitzu beharreko gaixak diez, eta hau beha apuntatzen dugu eta buelta bat emon behako etzagudan artean. Besterik? Zeukesun, herritar batek... Goizian herritar batek hitza eskatu dau, eta nahi baldin mozu oso ba. Bale, atzaldeon, sentitzen dute hain luze jutia bilkura eta nik oine parte hartzia, baina, ardura bat daukat. Balongrin enpresaren ekimena den Larramendiko planta, agertu da Eusko Jaurlaritza Tapian esanetan bere babes osoa eman da plantari. Eta herritarrak eukidugun nahiko aukera informazioa jasotzeko eta batez be bi hitzordu nagusitan, hasiko naiz azkenengo hitzordutik, harrituta gare, porque azkenengo hitzordu horretan seminaritzoan auzotarrak antolatuta etorri zen Carlos Arribas, ekologista martzaneko kidea, egin zuen proiektuari nabardura batzuk, puntualizazio batzuk, salaketa batzuk, eta enpresakoak ezin sartu eztabaidatzera, ezebien nahi eztabaidarik. Seminarizioa topera zegoan. Eta handik irten ginen danok, irten ginen irakurketa garbi batekin. Ez euken inungo esperientziarik olako proiektutan. Jokoan egonda Bergararran osasuna, ez eukin nun oinarritu euren datuak, bakarri papelaren gainean. Bueno, hori danontzako argi gelitzu zen. Orduan, gelitzen garrituta beste batzuk babes osoa ematea. Bueno,
aurretik beste hitzordu bat egon zan. Ordun be, arduratuta irten ginen, baina bestera baten. Porque ikusi genuen etxe untako teknikariak eindako lana kanpoko aholkularitzarekin, eta ikusi genuen proiektua ze ahulezi. Ze ahulezi, ze utzune, ze faltzukeri, ze fidagarritasun falta zeukan. Orduan esaten genuen, hau txapuza bada, baina bueno, behintzat ondo landu da etxe hontan, ondo landu da gaia, eta bueno, gaur eman duzue, aligazio horren berrik, imaginatzen dut, hortan oinarrituta joan diela. Horrela izanik, niri hemen eskata gelditu garbi batzuen jokabidea. Orduan, zuen taldeari EAJ-ari nahi dio galdetu. Alde batetik, alegazioen aurrian zein da zuen iritzia. Beste bat, proiektuen aurrian, eta Eusko Jaurlaritzarekin bat eta proiektuaren alde zauzie, eta horrela bada, ze abantail edo ze bentaja ikusten duzue proiektu honekin Bergarako herri txandako. Eskerrik asko. Bueno, zalde. Nik puskat alegaz bi gauza planteatu dituzu, erantzuko diat lehenengoari. Alegazioei buruz, planteatzen dira 3 gorputz, ezta, alegazioetan, eta gero, udalak, gobernuak, defendituzun, 5 gauza galdetzea gobernuari. Horren igualatzetik hasitza, guretzat igual, 5. ezta, azken finean, nik esango nuke alegazio teknikoa dana, horrekin, zeukagun arazo berezirik, eta, hola esan da, guretzat hori da igual alegazio batek izan beharko luketan. Zalantza batzuk badare, zuk esan duzun moduan, eta, zalantza horiei azken finean, erantzuna ematea. Ez? Zateko, egon da lan bat, ez planteatu di zalantza batzuk, esan duzu, hemen ze gertatzen da. Baina gero gu ez genuen ikusten, beste 4 horiek, nik esango nuke, administratiboak neurri handi baten. Eta hor, ez genuen ikusten azken finean, ikusten genuen, zerela administratiboki beste elementu batzuk, ez teknikoak baizik eta, agian, ez zielan gure gustokoak, ez? Gustokoak nahi izanik, arkitektuak eta irizpide teknikoak jarraitzen dabi, ez? Ja, bai. Baina lehenengoan esate baterako planteatzen zaio ingurumen departamentari ez eta emateko, baina aldi berean hemen prozesua zabalik dago. Prozesua ez da itxi, hor zeuzkagun gure zalantzak. 4. planteatzen zaio gauza bera, eta ez die zehazten datu batzuk. Egia da, datu batzuk zalantzen hon daitezkela. Baina ez die zehazten datu horiek ezetza edo baietza esateko. Guk hasieratik komentatu genuen, kompetentzia ingurumen departamentuka dela, eta ikusi den moduan gaia oso konplexua da. Horrek esan den moduan, gai hau bai administratiboki, bai juridikoki eta bai teknikoki ez da batera erraza. Proiektu berria da, eta hor planteatzen ditu zalantza asko. Baina gu, hola esan da, alegazio teknikoekin adozen gaiteke, baina ez igual beste aspektu administratibo batzukin. Baina, kaleko pertsona bati ez dago proiekturik, inoiz ez da jarri olako planta bat martxan. Ez dauke inungo daturik, trebezirik. Ezinezkoa da kaleko bati, herritar bati esatea. Gurekin nemi edabe ensaio bat. Ni behintzatez nintzateke, hori badau printzipio bat
principio de prevención medioambiental eta hori ezagutuko zu. Duda bat daukasunean, beti eukibiozu berme hori. Ezin duzu, bota horrera, ez? Ez dakit, Hori da, bosgarren eskaeran planteatzen dena. Juten da, maksimoetara, zinjetze aldetik, eta gainera, izaera aldetik, baita ere, eskaera horrekin definitzen da puskat izaera. Hau da, maksimoetara juten esaten, legeak daukan, azken finean, mugarik handiena jar dezaten. Eta esan dutut, esaten dutut, guk hori ez genuen geizki. Ja, baina, muga hori handizena, nik ulertzen dutut, baina, zuk baldin bazatoz eta esate oso, jarri bihu zentral termiko bat. Eta zentral termiko honen eredua ekartzen dugu Kopenhageko beste zentral batetik, eta okagu zenbaki badatu zen, baina honen zenbakizak ez diesistitzen. Ez diesistitzen, ez. Eta eurek dauken maketatxo bat ez die kapasak bere zenbakizak oinarritzeko frogetan. Hori, jende horrean ez dauka pase bat. Hori, suposatzen da, ingurumen departamentoak eskatu behar dizkiela. Azken finean, eta arrazia daukazu, hau da proiektu piloto bat. Orduan, hor, zalantza maika dare, eta Fisnerrekin dako txosten horretan, planteatzen die zalantzak. Eta ia da, lehenengo adana, edo bintzat informazio gutxi dagoela. Zein beharko luke jaularitzak, masimoetara, jun. Prebentzio horrek, azken finean. Eta zuek talde moduan, zalantza guztia horrekin, proiektuaren alde zauzie? Guk ez gea gai, eta hasieratik izan dugu, guk ez du ikusten gure burua, hau ebaluatzen. Guretzat ebaluazioa ingurumen departamentoan dago. Ez guk udal talde moduan ez gea gai. Osa, bat egin duzu ingurumen departamentoak esaten dagoena egin? Kompetentzia erena da. Bat ingo dugun ala ez, ikusiko da. Baina kompetentzia erena da. Eta ze onurek ikusten duzu proiektu honi herri izan dako? Ze onurak? Bai, nik ikusten diot dana kaltiak. Igual, ez daketarago. Nik barkatu, lagatzen zu Lander momentu bat, Landerrek esan daben bezala, ez da, eta gaitziarren proiektu honen inguruan hainbat zalantza dare, eta horre dekretua zaruak bixean sinatu zanean bebai, horrekin zuzen lotuta dago, orduan galdetzen dozunean gure udal talde bezala, alde batetikan, udal gobernuak bezala, eta danen bezala hemen zalantzak dare proiektu honen inguruan. Ezta? Momentu honetan, eta danok dakigu, hemen edozein enpresa herrixan etortzeko, udal gobernuak mon behar da bela baimena, eta momentu honetan ez dauka baimen hori, enpresa horrek nahi baldin badau, ona etortzia, dekretu horretan asaltzen den bezala, berrido aurkeztu behar ditu txosten guztiak. Ordan momentu honetan, galdetzen badozu, udal talde bezala, baulaxen gare, gainera udaletxian eskumena hori da, ezta? Eta gero, lortuko balu eta sinatuko bazan, ero alkatiak sinatuko balu, baina urrengo fazian pasatzen da jaurlaritzara eta ingurumen zail horretara, ez da? Baina udal talde bezala eta Bergarako udal talde bezala zalantzekin, ze ondiokan argi dakaun informazioakin inok ez dakau argi. Irunek azkenengo esandako honen arira ustot argitzia eta behin da berriz errepikatzen baldin bagabizue, ustot ez dakit nahi zeo nahi barik, baina behin da berriz insistitzen dela, alkateak edo udal gobernua daukala baimen emoteko ahalmen hori. Eta hori ustot argi esan beharra dagola, dale irizpen tekniko bat, lehen aho batez onartu duen plan generalaren aldaketak eta plan generalak 2009an aho batez onartuta daukagunak esartzen dituen mugetan sartzen den edo ez, tekniko kualifikau batek, arkitekto batek esaten dau horrek kabidarik daukan edo ez. Eta horren
txostenian oinarrituta, alkate dekretu zenboten da erantzun bat. Baina argi eta garbi lagabiarra dagola, ez da udal gobernuaren edo alkatiaren eskumenezko erabaki bat. Eta itxatzen duzu baimena eta kasu honetan gainera ez da baimen bat be, dakizuen moduan Jaurlaritzaren eskumenekoa dien tramitetan ziurtagiri bat eskatzen da horren konpatibilitateen inguruan eta horrekin tramitea hasten da bere hortan martxan. Argitze aldera hori. Eta bestea be Landerrek aitzatzen zinuen, da hori be puntualizazio tiki bat, aitzatzen zinuen 5. alegazioa teknikoa zela eta besteak nolabait zalantzan jartzen zen, eta ustot esan beharra daukagula, alegazio guztiak oinarri teknikoa daukela eta teknikoek lagundu dituztela aspektu urbanistiko eta ingurumen ikuspegitzik sortzen dien zalantza horrek edo sortzen dien desadostasun horrek azaltzeko eta ingurumen tramite hortan aditzera emoteko kasu honetan tramitatzaileari Jaurlaritzari. Gehitzeko, amaitzeko Gorka bakarrik esatia, baina enpresa batek baimena eskatzen da benean bateragarritasun hori etxe honetatik urtetzen da. Eta bateragarritasun hori egon eskero, orduan juten dira ondorengo pausuak emoten. Orduan, momentu honetan, hor zalantzak egon dira, hori atzera bota da, ez? Uztailean aurrera bota sana, oin atzera bota da, eta momentu horretan gare. Argitziarren, eta hori herritarrape bai ulertziarren, ez da? Atzera bota ez da, indana izan da esan, eskatutako arek ez da bela balio tramite hontarako, eskaera tramitaudan proiekturako ez talako. Tramitatzen gauza baterako, eta ondoren Jaurlaritzaren aurrean beste bat eruan dabe proiektura. Eta hori da momentu honetan, gainean daukagun egoeria bai. Eta nahiko balu, berri da aurkeztu beharko zeban udaletxian, bateragarritasuna lortzeko, ez da? Bai, beste dozein proiekturekin bezala, aukera eukiko luke, segurtagiri berri bat eskatzeko, eta horrekin tramitea hasteko. Ez dakit honekin bukatutzat emon genken, besterik espaldin bada bukatutzat emongo genuke azaroko plenua. Mila esker.